renderren informazioa jada ulertzen dugunez, goazen gure lehen objektua sortzera, espaziontzi bat. Horretarako, kamera eta argia ezabatuko ditugu, eta erauki honekin bakarrik geratuko gara. Edizio moduan sartzen garenean, gure objektua deformatzeko aukera izango dugu hiru elementu hauek erabiltzen. Bertizeak, aristak eta aurpegiak. Aurpegiak deformatzeko botoi aukeratuz, aurpegi hau estruituko dugu tresna honekin. Estruizo bakoitzak eskalatu dezakegu. Azkegun aurpegi gehiago sortzeko, mozteko tresna hau erabiliko dugu. Irudian ikusten den bezala. Espaziontzi forma emango diogu gure objektuari, gure gustora. Truko bat egoak sortzeko. Bi aldetako aurpegi hauek aukeratu, E botoia sakatu estruitzeko, xaguaren botoi ezkerra sakatu, eta eje horretan eskalatu. Irudian ikusten den bezala. Erabili behar duzun denbora zure espazientzia hobetzeko eta forma hobea emateko.
Bukatuta gero, esiteren esportatuko dugu gure pieza. STL artxibo hori gura softwarera eramango dugu iruden inprimatzeko. Ea nola geratzen den. Ekarri zazu zure espazientzia media arabera eta hemen inprimatuko ditugu.